Egia esan, ze gustatzen zaizu gehiago, gaiztuen papera itia edo txintxuen papera? Gaizton papera. Gaizten papera, Nahi, ama. Bai. Goxatitezu, Ez que jo bestela ez dauka graziari. Haren eren papera asko zobea da, Claro. asko mantxoagoa eta dana, baina nik gozat egiten dut txarran papera itea. Egia esan, batzutan bihurri jana itia, baina bai, eske bihurritik gaiztoa pasatzea nora pixkat, Bai, batzutan bai, baina bueno, gehienetan nahiko ondo, gero justifikatu egiten da. Ondo, ala bianu. Pero irugarrenian hobeto guntia. Hirugarrengoan, guain pixkat hobetu dela unekin, hirugarrengoan txikunduko da. Ez dakit, ez que ez dauzkagu gidoiak oain Bizitzan erakutsi behar da gaiztok txintxo izatea alduela ere bai, ez da? Bai. Zeona. Referente izaten pixka. Bueno, eta bertan, nola izan zen? Nola izaten dira egun horiek, grabaketa egunak, udan, berokin, kontatu pixkat? Oso luze. Oso luziak izaten dira? 12 ordu, ez dakit zenbat ordu pasatzen dituzun zuk aldean, baina guk 12-13 ordu... Normalen bai. Bueno, gaur hemen gotan igual, baina adibidez, historias abokados grabatzea jutelenean da, egun baten programa otozua grabatu behar dut, imaginatu, egun guzti, ebiltzek ere bai hortikan, baina bueno, ondo pasatzen du, hori da garrantzitsuna, ondo pasatzia, eta ondo pasatzen zunean azkenean ordua pasaiten dira, ez da? Bai, guk ondo pasatzen dugu, baina gaina telesaia da, ez dago udaran enfokatu da. Orduan dago, bai apirilen edo urrian... Bai, kasturten baten hola bezala, claro, imaginatu txaketa, hemen udaran txaketa bat, plumifero bat hola, sudada bat, baina bueno, makillajekoak egoten dira. Bai, eizerdiak entzen. Bai. Bale, hor bota guain, osagaiak. Amen. Bai, eta aurrena nabazu, mingaina batekin pixka nahastu, eta dana nahastutzen danian, ja eskuakin emango jozu taulan gainean, bale? Oso ondo. Eta bueno, bertan pentsatzen dut familia bat bezala izango zatela, laguna hundiak ingo zinaten telesaian ezagutu zeaten lagunak, ez da, esaten duzun bezala, zenbat egun egote zeatean bertan elkarrekin lanian? Ba, 2 hilabete. 2 hilabete eta orduak eta orduak, ez da? 13 ordu egunen, nik beti izaten dut pertsoneiak hasi egin ditugu da edo eraiki ditugula, gu kamaratzetik eraiki ditugunean, erlatziak eraiki ditugunean. Eta azkenean, bai, gu elkarrekin bizitzegean ez pila bat. Baina hain gaiztuak badaude kamaratzian, bai. Kamaratzean mundu guztia jatorra da. Busti zaite pixkat, busti zaite. Keba, eta nosundo konpotze gehiagia esan, Bai. Eta zehote zate, lekun baten itxita, onun grabatzen dezu guztia? Ba, bitu, grabatzen dugu kanpo zelaia, futbol zelaia grabatzen dugu zizurkilen, orduan hori dana da kanpoaldea. Eta gero grabatzen dugu Instituto Ameri Guarden hemen Donostin. Eta gero, agian Usurbilen, Leston... Osa, gune desberdinetan ibiltzen zate. Bai, hoi da.